3 platerekin hasteko, ezta? Bai. Hori da. Ensalada epela. Epela, bai. Hori da. Osagaiak izango dizkizuet. Tomatea, ziapea, oliasko bularrak, artoa, aguakatea, estia, kuskusa eta uraza desberdinak. Osagai guztiak izan ditut eta nondik hasiko da lanean? Bueno, ba, lehenengo ingo dugu oliasko bularra plantxan egingo dugu. Plantxan egingo. Bai. Kanpoan plantxa bat omen dago eta hori da, handako prest. Giro ona kanpokuteko. Aprobetxatzeko. Vale, bertan ze bierdeu? Olio pixkat eramango dugu eta gatza ere. Hori da, etorri mendikan? Bai. Hori da. Gaur giro polita. Bai, hola. Mira, zeharki. Aprobetxatzeko eta hori da. Txiki ja baino potentia. Gu ez dela. Hori da. A ber, hau, hori, bai? Bueno, bai, zuke mentxe, bine nik eskuen ekiko ditut. Vale. Hori da, bero bueno, dago, eh? Bai, bai, notatzen da hemen, bai. Berotasune. Bueno, ba, pixkat, hola, bai. Itxeko, nahikoa. Vale. Eta guain, bularrak. Bueno, la, aprotxe gengo dugu gaur, bai. Baina, bueno, iriki marko itxeu. Bai. Itxeko. Guain ingo duen platera gainea, ba, nahiko kompletoa, entxalada epela, eta nahiko kompletoa. Bai, hola, esaten da metzela plato uniko jateko moguan. Hoi da, guain uda berrie eta bakizu. Hoi da. Eta giron aprobetsateko azkar ibiltzen gea. Udazak eta letxuek eta ondo garbitu. Hoi da. Ondo xukatu. Hoi da. Eta gero, ba, adibidez, plantxan egin, zatitu eta gainien ipini eta entzala da erro bat. Bai, bai, bai. Igual, botaiazu olio pixka gehiago. Pixka gehiago, bai. Mot gehiago, nahi. Eskerrik asko. Hola. Hoi da. Eta hau gaina, ba, ja, piknik oitako bat ikiko. Hori da, mendia junda barbakoa. Hoi da. Zuen inguruan olako tokikan badau? Bueno, badaude, bai, badaude, bai, bai, badaude bai, pilo bat. Pilo bat, bai. Bai. Gaina, araman parkea dao eharra. Igual hor jarriko ikigu. Bai, bai, bai. Eta tabernan jatetxen janari hartutare hauntza jutea badau, eh? Ondo. Umeako lazelaien bialdu eta lasai-lasai. Adizale. Hoi da. Artu zazu gatza bazkane. Bai, eta horre hartuko, eh? Hori da. Eta horrela. Txukun-txukun. Barrura. Barrura. Hale. Pasazu, pidea. Esta. Bale. Eta. Zatuta. Listo. Uraza gaur konetan ditugu garbituta eta lehortuta. Dena prest. Prest. Oso ondo. Oan zua martxian jarriko dut hemen? Bai. Neri gustatzen zait asko, igual pixkat antigualeko zea hori, baino gauzak aprobetxatu, ez? Etxean, bota beharrean, ba, bueno. Bota ezarrez. Hori da. Hori da. Beti ere, ba, bueno, aprobetxatu eta guztoakin aprobetxatu. Orduan, ba, inberduguna da, aurreko... Aurreko plateran kuskusera bilegu. Hori da. Eta, bueno, beste aukera bat eman, ba, beste erabate egiteko. Hori da, beste aukera bat eman kuskusari. Hori da. Adibidez, hori da. Hortaz, gurina nola bota diogun, orain oliorik ez teu beharko. Ez. Bere berotasunekin urtu egingo da, bere, da. Soltatu egingo zaio. Eta orain egingo duguna da, berotu eta bai. Kraskaria gehitu deia. Orduan... Krujintei puntu eman, hori ez da? Hori da. Orduan nahiko... Bai, jarri maiezu... Hori da. Bai, hori da. Bai, azira baten iruditu zaio igual batentzako gehiago egozi deula eta zan da, bueno, bigarrengo plateran jarrengo da. Bai. Hori da. Eta bitarten, urazaketan ebe duzu, jungo geha prestatzen, moldatzen ja... Zuzenian, emintzen, ez da? Bai, hori da. Urazak ondo jarri eta gero hori gainetik amotako diogu, hori nahi baduzu. Hori da. Zeuek etxean, ze baduzu, baratza? Guk daukau peria. Eta bai. Baratza, bueno, bai, etxean, bueno... Za, igual, jatetxean kontatan, oza... Guk ez daukau, jatetxean zako ez daukau, baina... Hori, familian behak behentzako bai, kaltidadia egiteko, dute, bai, ekoizten dute. Hori da. Gizona mintegian, ba, lora tarten, barazki batzuk ere ekoizten dira. Bakuia, kuiatxoa, bai. Horrelako gozak, bai, guretzako oso ondo, ze erabiltzen ditugu baita ere. Bai, baratzak hori du, ez? Bai. O gauza gutxi, o bestela bai, aztenetian, denetik, bai. Denetikan eta asko. Baina, bueno, gaur egun dauzkau era asko hori dena aprobetsatu eta gordetzeko. Bai, konserba era desberdinetan. Hori da. Gaina oso kontserbazaleak ea, bai. Nei poteak eta, bueno, asko, hori da. Apaintzen dute piloa gainera.
zu jatetxen adibidez, bai. Apaletan dituzu, aprobetsatzen duzu, ba, bueno, hor, dekoratzeko baitaren. Bai, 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 eta gero erabiltzen ditugu, batzutan tokatu leike, etortzea bai. Bazkaltzea eta eskatzea, mesedez pote bat jetxia zu. Hori da, hori da. Ez da iziristen da. Bai, azken finean da, dekorazio bezala gordetzeko leku bat, eta gero eskuragarri. Despentsa antzeko gauza bat, daukau montatuta. Bai. Toki hori badu, zure jatetxien bai. Dekorazioak, eh? Bai, hori da. Bai, hori da. Despentsa antzekoa. Bai. Hau hemen jartzen badet? Ondo, ondo, bai, hau, ba. Otza dago, bai. Bueno, ba, hortaz ni jungo naiz. Nik hau zaitu berde torrela, ba, bueno, bai, koloria pixkat, eman, baino errega bez, ta? Hori da, hori da. Hori. Lortu behar duguna da, ur pixkat lurruntzea, eta pixka bat gehitu deia rugiente hori esan dezuna. Zain, txaladak ez dauke beste misterioek. Txian, kapazitatea barruan, Txugura bera, zema, hogei, hogeita bost pertsonak abitzen dira? Bai, bai, hori da, hogeita, hogeita, hogeita mar bat ere moldatu ditezke. Hogeita mar bat izango lideak, ba, bueno, talde badanian, eta bera. Ezkontza bat eman dugu, baita, bai, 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 ezkontza bat, hola, ba. Gaina bi aukera dituzu, Elizez, o bestela zibiliz banin bada, bai, udaletxia, eta udaletxe berri egainia. Berria, baina bueno, bilak aurrez aurre, bai, denunak bai, aukeratu dezala, Elizez, ala, udaletxe dena txikie, dena txikie, baina nahikoa, guretzako. Bai. Hori da, hombre, berreun biztalde zehazte? Bai, bai, ez dugu askoz gehiago behar. Hori da. Bueno, eta horren bitartean, ba, nik moztuko dut baita ere oi askoa. Bai. Bai, bera nola aldatzen nahi zaion testura, bai, eh? Bai, hori da. Bai, suelto, suelto da. Hau ba, bueno, ahoan sartzeko mokautxoak bezala moztu, bai. Ahondigia ez gehitu, ez geratzeko. Eta nahiko azkar nolari ganez, ba, temperatura ere mantentzen dut. Bai. Eze bizkatia nola esi utzi? Bueno, nik uste... Balekoa? Bai, bai. Ondo, ja, aida saltoka, bai. Hor pixkat, hori nahiko. Hori bertzen da bitu, suelto, hori ba, listo. Ba, hori pixkat, gainetik anbota. Bai, zingo dit, hola? Nahi badezu, bai, bestela goiara bat erabili, eh? Baina horrela bai. Oso ondo botatzen da baita ere. Hoi da, hoi da. Ondo partitu danetikan. Movimentukin. Taka-taka, eta listo. Listo. Bale, ba. Oi askoa jarriko jogu. Eta, bueno, nik pixkat hau berezi xegoa iteko gustatzen zait, ziapea ikera gara gustan zait. Izan, bai. Ziapea. Gainea kalori gabeko, apenas kaloria ikestauken atondu bat da, eh? Gurina badaukagu ja, kuskusan. Hori da. Horta, zein behar duna da? Hemengo ezti pixkat, baita bai. Perineositako, bai. Eh? Hor dizi. Ur epel pixkat. Ura, bai, bai, hortzen duzu. Pixkat, eh? Bai, pixkat. Eztia. Eta eztia pixkat hortxe. Aguakatea, ia, aztu zaiu. Eta noako zen aguakatea. Baita, ne? Baita, eh? Bueno, dugu ematen dugu. Bai, aztu zaigu, bai. Baina, bueno, dana. Baina, bueno, hori hor utziko dugu pixkatola. Bai, nahi pixkatola naztu. Bai, bai, naztuko jazu, igual bai. Obe. Hori da, bai. Oso ondo. Hau ur epeletan, ez da? Bai, hori da. Eta hola guakateak, ba, barazki gehiago, eta... Enura etzen oso oso epela, ez da? Ez, igual, pixkat, eh? Etzen oso epela hori. Bueno, baina guain pixkat gehiago meneatuko dut, eta... Vale. Eta, bueno, ikusten zu. Ez, intxala dago jatezu, eta, ja, nik uste dut, bueno... Aia, bai. Guztua gaitzeko mukoa dela. Igual ziapean astuta, eh? Ingo dio honek bisikin. Bai. Horrela. Ziapea ikasi genuen zertzan? Mostaza. Bai. Kogoratzen zaizte, ezta? Bai. Hori da. Mostaza, bueno, ziapeakin kontuz, pixkat. Forte xamarra izaten bai, da. Hori da. Baina ez ziakin ere Isto. Gozatzen da. Ta... Nahi gazpitima botatzen dizu berta, o ez beak ematen dio nikut horrekin, nahiko ez? Ez zia badu gozo puntu hori, eta hori ziapearen... Da. Gatza bota dezakegu, eh? Ez da, baina nik gatza Ez, hori da. Ez. Gustatzen zait, baino... Oia izko diogu kanpoan, zaka horrekin nahikoa. Hortaz, nahikoa. Asi que, beraz, honekin... Horrekin gozatu egingo zu, ez da? Hori da. Bota, lasai, lasai. Urarekin ere neurria hartu. Igual urtsu egia egin dugu. Bueno. Hori da. Bueno. Bueno. Atondua, eh? Hori da. Ba, gizu hurrengoan ur pixka gutxi jo bota eta gor pixka gehiago eman. Ba gure... Kuskusak ere zupatuko dio alare, eh? Gero ez da urtsua gehatuko. Baina, bakoitza neurri, hartu behar da.
bukatzeko. Mira, zenbazketa desberdina, eh? Bai, bai, bai. Ziapea eta estila bat egin, urrepelakin, eta bero. Mira. Eta bukatuta. Hori da. Gaurko, bigarrengo platera, berala gatoz. Gure xefaren azken ukitua. Oilazko bularrak plantxan egin. Kuskusa, zartagian salteatu. Uraza, tomatea, abakatea eta oilazko zatiak platereratu. Urrepela, estia eta ziapea nahaztu. Eta entsalada gozatu. Gainetik, artoa bota. Entsalada goxo hau, lemailen daztatu behar dugu, ezta? Epele-pela dau. Hori da. Hori da. Venga, hemen. Artu ipini gainetik an. Bai. Hori da. Aurren gogunean gogoratzen naiz, artua frijitua erabili zinuen. Bai. Eta gaur, bera. Bai. Baserritar batek ikusten baigu esan dugu, artoa oiontzako dala, baina bueno. Gaur egun, garai batean bai ala zan, baina gaur egun, entsaladetan asko ikusten da, bai, eta bai eta are gauz berdina gertatzen da, kuia eta kuia txoa, bai, txerrientzako, oi txerrientzako. Hori da, eta bera oan ze kureta ze krema egiten ditugun. Hori da, bueno, kontu hilagata. Bai, sano, sano. Hori da, bai. Baina, kuia esan. Gauza de xente dauzke hartzeko. Hori, bai, nahi zaten eta rapatzia. Bai, denetik pixkat. Bai. Entzala, beti behin entzala entzago da, ez? Baina, zenbat aldatzen den, ba, sensazio desberdin honekin, kuskusakin, bai. Ziapearekin, bai, bai. Esango genuk, ez du maten entzala da, ez, entzala egiteko beste aukera bat, esango genuk, eh? Hori da, hori da, ez da? Hori da, hori da. Oso goxua dago, animatu, kuskusa entzalaan erabiltzen, eta baitare ziapea. Baitare. Hori da. Ha, bueno, aldei, baino lehenote jo gogoratu, zure telefonua, bai. Errezerbak egiteko. Tokia lai, 9443, 8888, 5 Arama, Oiarrin, Ordizian, nun eta Gipuzkoan. Hori da. Hori da. Eta, bueno, ze gaur... Bueno, ba, hemen periko landari. Gauza guztiokin, hori da. Barazkiak, bai. Eta landariare eta benetan berezia. Bai, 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 bai. Honen izena zan, alt... Emeria. Astroemeria. Astroemeria. Hori da. Zema kostatzen zaizkitzen. Zai eitizu, Pili, zai eitizu. Bai, bai, bai. Ni kaleumia naiz, hori da. Bueno, nabaritzen da, ez da. Bueno, nire, ez pentsa. Lore hau, jakin dut, momentu honetan, ontzi txiki batian dao, bai, lurrakin, bai. Baino hau, eza, lurrian aukera gehiago izan ezkeo, bai, egu zabal batian, bai, bai. Luzatu egiten omen da. Bai. Eta landarea, oza, loria ikusten da, erromilotetan, adibidez, horrela. Bai. Lore moztua bezala asko erabiltzen da. Asko erabiltzen da. Asko erabiltzen da. Kolore bisila du, oso polita. Oso bistosa. Bai, bai, bai. Eta usai jare bai, eh? Bai, usai jare. Bai, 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 bai. Hau bakizu. Maria. Ze bai. Gozamena da lore sorta operatzen. Guztiz, bai, bai. Bai, oparitzia eta norbeak jasotzia ere bai, eh? Bai, norbeak jasotzea, bai. Nik gizona lore zaina duketa gutxi, bai. Gutxi emateizkit bakizu. Baina, bai. Bueno. Hemen, bakizu, bere amai, esan barko jo, Maria Rosario, Maria Dolores, biri, itze bata, bai. Amai, saludo bat eta bai. Loratan seitzeko. Hori xan, eta gero baitare, moztutzen dituztenean, ekarreko jo izkizue, jatetxian bai, jartzeko, eta bai, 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 lortzen dut. Tokiala izateko, badakizue, landariekin, aritasuna. Hori da. Hori da, gure webguneare, badakizue, nahieran, atarian gaude, EITB, Txorienez zaioan klikatu eta bertan gaurko errezetak eta aurreko aztetakoak ere bai. Astu gabe aurreko aztetako zukaldariekin, eh? Hori. Baina gaur, anekin. Gaur eta aste guztian. Baguaz, bihar berriz. Ale. Aio. Agur.